umezain. Begira, Alberto. Ekaitzak ekarri du. Zer egingo dugu? Honelako kasuetan irtenbide bakarra dago. Abia eta barrokoa jabeari itzultzea. Neu arduratuko naiz, Marta. Ohituta nago alakoetara. Arrautzetan adituak hitz egin du. Ez, naturan adituak, baso mutilak. Mundu guztia ezagutzen dutan. Ez da zaila izango gurasoak aurkitzea. Kontuz! Ez da ez zaila izango. Ikusi dituzu? Tari, tari! Kontuz! Ah! Egon pixka batean, Alfred! Barkatu! Barkatu! Kertaikariaren bat egin du orain ere. Bai, oi bezala beti du iskanbilaren bat. Entzun lagunak, dena azalduko dizuet! Baina zer gertatzen da hemen? Zu orain ere, otxopo. Ez! Arrituta irrist egiten duzulako? Orain ureztatu dut zelaia. Ekarri gatza xixari, nola jango dugu epelduta ala tortillan? Ai! Ekarri hori ona! Bai! Ez dauka bateria arrautza zaporerik. Pilota delako, baina pilota bada? Salbatuta! Eskerrak santu guztiei, ez da apurtu miraria da. Bueno, zeuretzat pitxu, mardulagoak dauzkate ben. Esan zerbait, Xatur, bilatu aitzakiaren bat. Nik ez daukat zer ikusirik, ni enuen etorri nahi. Itxaron dena azalduko dizut, gaizki ulertu bat da, zoritxarreko gaizki ulertua. Bai, hori da, gaizki ulertua. Ez gara euskeria batengatik aserretuko, ez da? Bai, aserre dago! Zure erruz dena, Xatur! Okerragoa izan zitekeen. Zer? Okerragoa izan zitekeela, pitxu. Ez dut ulertzen zer diozun, hitz egin ozenago. Okerragoa izan zitekeela. Pera berdin dio, ahaztu.
Oi, oi. Oh. Ondo dago, ondo bukatutakoa. Bazkalduko dugu? Xator, arrautza hori kraskatzen baduzu... Antzaderez ez dator bat zurekin. Amatxo. Amatxo ni? Zer duzu, Marta? Zerbait gertatzen da? Ezer larririk ez, ama, Alberto etortzekoa zen, baina ez da ageri. Eta ez du deitu ere egin. Ez kezkatu, ez ustekoren bat izango zuen. Hala izango altzuen, bestela. Ze aitzakia txatxu asmatuko ote du oraingoan. Ikusi zaitut, Xator. Zizarreak txorikumeentzat dira. Ez zuretzat, entzun? Ederki, zizareak ezin baditut jan, itzuli nire mantala. Alberto, zu beti laguntzeko prest. Bai, oso adeitsua zara gure txikietaz arduratzean. Ez dugu ezagutzen beste inorko hartuko zuenik. Tira, enaiz bat ere harritzen, baina oso gustura zaindu ditut. Esaten diotenik ez dagoela zu bezalakorik. Tira, esaiozu edu bihiz. Bai, Mik Andreak eta biok kanpora joan Bai. behar dugu ordu batzuetarako. Eta pentsatu dugu, agian zuk. No, ez da pentsatu ere. Bai, mesedez. Ezin dut. Horixe baietz! Osa, Alberto! Oh, ez ba. Goseak amorratzen nago. Gero etorriko gara bila, gero arte Rufus. Gero arte, Penelope. Zintzo portatu eta ez egin gaiztakeriari. Bai, amatxo, txintxo portatuko gara. Gezurtiak kalakoak. Nien hau zuen gainatzen. Alferrik zabiltzate. Biok geldiebe. Itzuli, agudo! Lotxagabeak kalakoak, baina emango diet nik emateko. Nora zoaz, otxoputz. Moises, azalduko dizut. Ematekoa diozu, nik emango dizut zuri. Ospa hemendik zabiltxua. Gaur eskontza bat daukagu etxaldean eta zu ez zaude gonbidatuta. Zer demontre gertatzen da orain? Badakidala uste dut. Entregaiaren etxetik dator. Egizu zerbait! Nire opariak, nire zinarreriak, konbidatu entzat prestatutako janariak! Gerra itzazue! Eta zeintzuk dira hauek? Zeintzuk diren zein? Goseak nago, Osaba Alberto. Osaba Alberto deitu dizu. Ez dituzu ba ezagutuko. Beste norbaitekin nahaztuko naute. Ez gorde dezaket, Osaba Alberto. Haina polita eta distiratxua. Moises, geldi, arren eskatzen dizut. Indarkeriarik ez umeen aurrean. Esan begiak isteko. Birrindu egingo zaitut eta eman hori agudo. Ez da bererrua, Moises. Ezin du besterik egin. Distira egiten duen guztiak erakartzen du. Mika da. Lapurra, mika guztiak bezala. Jakinaren gainean jartzen zaitut. Egiten dituzten biurrikeria guztien gatik erantzun beharko duzu. Eta orain ospa hemendik. Tira, guazen umeak. Hemen eskaituzte ta maite. Biozgabea alakoa. Ume sentimera eta tolesgabe batzuk horrela begitan hartzea ere. Sentimerak eta tolesgabeak? Zer da hori? Nondik hartu duzu? Etorri garen lekutik mordoanago eta ez da inoro hartuko. Ez mugitu hemendik, entzun? Ea inoro hartu gabe itzultzen ditudan. Pitxu, hurbil zaitez. Uzi horri, Xatur, baina zertan ari zara? Ala jaina, hau da hau altxorra. Eta kalitate honekoa gainera, honenekoa esango nuke. Amartzako emango dizkizut honen truke eta inorkeztu ezertxo ere jakingo. Ez, Xatur, ez dizut zakua. Isiriago, Pitxu, ez gaude bakarrik. Hor dator legea. Gero eta zekenago ari zara bihurtzen. Ez, ai, utzi azaltzen! Pelak partitzen dituzte hemen, hobe dugu ospa egitea. Hago isilik, kaikoa. Euren artean berotzen diren bitartean bakian utziko gaituztek. Andre Gaiaren etxea da. Eta opariz bete eta zagok, bizkor bete dezagun zakua. Lagundu! Zertan ari aiz, gauza txikienak eta balio txuenak. Honelakoak baboa. Urrezkoak aldira. Urrezkoak bai, errezeleraztunak dituketak. Otxo nazkantea, ez da ez puska batean etxaldera hurbilduko. Ez inezkoa da. Non sartu zara, Moises? Dena lapurtu dute.
Nire opari guztiak eraman dituzte. Lasaitu zaitez! Lapur malapartatuak. Zitale izan behar da gero ez deitarta lapurtzeko. Nik badaki zeintzuk izan diren. Mika kume lapur bat eta betiko zeden zapelatz kume bat. Otsoa kurrundu egin nau eta bien bitartean bere lagunek etxea ustu dute. Seko erotu aldira lapurra ni? Badakitzu etzarela lapurra maitea, baina... Denok muñora! Ui, zaila izango da Moises konbentzitzea. Leku zaldatu behar dugu umeak. Ni goseak nago, zorabietu egingo naiz. Ixo, hemen ez dagota janaririk. Badakit, hemen ez dagoela, baina zeraren usaina hartzen dut, jatekoarena. Rufus! Bere bilanoa, Osaba Alberto! Penelope, Rufus! Itzuli hona! Ikusi duzu nire tarta zatia? Esan dizu nik, Osaba Alberto, janaria! Eta distiga egiten duten gauza asko ere bai. Ideia bat otu zait. Zokor mazo tonto da pikoa, non utzi dituk eraztunak? Eraztunak? Bai, errez eraztunak. Berriketarik ez dituan bairen txiko bota aukoa. Ui, nazkagarria izba benetan Gedeon. Jaunak, hauen bila altzabiltzate. Ara, begira, Kaspar. Errez eraztunak. Arrapat itzagun. Bizkor aurrak, lehen bailen topo egitea espero dut Moisesekin. Otxopuz! Ara, hemen eraztunak berreskuratu ditut. Zer nireak dira? Ez, gureak dira. Guk lapurtu ditugu. Ez da, Kaspar? Esan beharren nuen zerbait esan aldut. Tira ba, ondo dago ondo bukatutakoa. Hala esan oida, ez da? Bai, baina hobetu bukatzeko Alberto falta da, non ote dago? Osaba pitxu, hain da umezain aparta, ez dauka bestetarako astirik.